Kaixo eta ongi etorri saio berri batera. Gaurkoan Estitxu Rodriguezekin, eskubaleko jokalariarekin arituko gara. Baina lehenengo, goazen betiko edukia ikustera. Goazen orain, gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1937ko abuztuaren 5ean, Juan Mir Garzia, kazetaria eta idazlei iruindarra, fusilatu zuten frankistek Derion. Prentsan idazten zuen emakume bakanetakoa zen Espainiako Errepublika garaian. Bilboko La Tarde egunkariko La Mujer eskribe zutabean frankisten krudelkeria tartean Gernika eta Durangoko bombardeaketak salatuz 5 artikulu idazteagatik txilotu eta heriotzara zigortu zuten. Gorri separatisten propagandista izatea egotzita. Urte batzuk beranduago 1962an Nelson Mandela atxilotu zuten Hego Afrikako poliziak. 1961ko maiatzako greba antolatu eta herrialdetik legez kanpo irtetea egotzi zioten. Egun berean baina 1963an Sobietar Batasunak, Estatu Batuak eta Erresuma Batuak entxegu nuklearen debeku partziala akordioa sinatu zuten Moskun. Atmosferan, espazioan eta itsaspean proba nuklearak debekatzen zituen, lurpean egitea baimenduz. Eta bukatzeko, 1984ko abuztuaren bortzean, atxilotzeko agindua zuten 2 intsumisioek planto egin zuten Bilboko gobernu militarraren egoitzan. Javier Bilbao eta Jose Antonio Bujan intsumisioek espetxeko 3. gradua betetzeari uko egin ostean gobernu militarraren sorrera blokeatu zuten. Ikus dezagun, gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak enplegua mantendu du maila historikoetan, naiz eta langabeziak gora egin duen uztailean. 312 langabe gehiago daude. 38.000 bortzon eta 40 guztira. 5.474 afiliazio gehiago gizarte segurantzan eta 820 langabe gutxiago azken urteak. Argazki nagusian, argazkian, ume bat tobogan batetik behera salto egin ondoren. Titularrean, bero bolada. 40 gradu maksimuekin Nafarroan. Azpian, igerileku batean kaka egitearen erronka birala Iruñara iritsi da. Eskuinean dagoen zutabean, Pepeko Javier Garziak gradu bat ikasturte batengatik aldatu du bere kurrikulumean. Bestetik, Laboral Kutxak 140 milioiko irabazia izan du lehen segilekoan. Titularraren ezkerrekotara, alde batetik, mugako meategietako irregulartasunak bartzinarekin hasten direla diote ekologistek. Bestetik, Israelko goi kargodun hoiek gerraren amaiera eta bahituak askatzea eskatu diote gobernuari. Azkenik, pribatasuna usteagatik ateetan kamaradun behatxuluei betoa. Goian eta horiz, 4 titular. Alde batetik, Xotak eta Riberak ekin diote denboraldi aurreari. Areto futboleko 2 taldeek. Ondoren, Niko Kijeraren aipua. Nire anaiak mundialera joan behar duela uste dut. Gainera, 8.000 pertsona Herriberako jaialdian eta azkenik, bonboak, danborrak eta gaitak Lizarran. Diario de Navarra egunkarian hornela dio lerroburu nagusiak. Interbentzioak nasubintzak etxe bizitza publikoan duen monopolioa zentsuratzen du eta bere txostenen gestioak. Zalantzan jartzen du Sebinabar akzionari esleitutako promozio bat. Argazki nagusian, Tiebasek bere gaztelua arakatu du. Nupek sukaldeen eta ur hornidura sistemaren indusketan parte hartu du. Eskuinean, 20 urte azkeneko sute handia San Cristobal mendian. 145 hektaria errez ziren. 85 basogintzakoa. Orain suaren kontra blindatzen da. Goiko titularan alde batetik Elizarrak bere adinekoen eguna ospatzen du. Bestetik, Budimirrek 20 milioi balio ditu berriro. Azkenik, Paula Ostiz Nafarrak dagoeneko profesionala da Movistarren. Gara egunkarian titularrean, Pablo González euskal kazetariaren aurkako prozesu penala, Polonian, inteligentziarako espioitza leporatuta Errusiako militarra berriro hasi da. Datorren udazkenean epaitzeko asmoz. Argazkian, Zeledonekin batera, aldarriz betetako jaiak eztanda egin dugu Gasteizen.
Ezkerrean, Israelgo goi agintari hoiek gerraren amaiera eskatu dute, 600 bat goi agintari hoi. Israelgo armadako eta inteligentzia zerbitzuetako buruzagiek Benjamin Netanyahuren gobernuari eskatu diote Gazan bidezko gerrari amaiera emateko. Helburu militarrak betetzat jotzen dituzte. Bortxaketak eskubideak aigator zangaren lehen hilabeteetan. Eskuinean, 2 titular. Alde batetik, Euskal Herriaren kontrako sarekeda gero eta handiagoak salatzen dituzte. Udaltzaingoaren azken operazioa eta atxiloketa Bilbo. Trans Bilbo Manteroen aurka, azkena joan den uztailaren 30ean, Manteroekin bat plataformak alde zaharrean deituriko elkarretaratze batek babesa adierazi zion kolektibo honi. Azkenik, langabeziaren datu txarrak. Uztailean, 1912 langabe gehiago zenbatu dituzte. Berriaren argazki nagusian, 11 aldarrikapen guardasolaren azpian, honen azpian, jaitsi da Zeledon, eta hasi da festa Gasteizen. Iñaki Kerejazu, bigarrenez izan da jaietako pertsonaia. Behekoan berriz, Maria Teresa Gomis dugu, Frantzian kanporatzeko arriskuan den ikasle senegaldarra. Honen hitzetan, anitz harritu nau nola jendea mobilizatu den. Honen ezkerrean 4 albiste. Batetik, udako seriea, udaberri arabiarren ondorena. Honen ezkerrean, mugameatokiaren tramitazio irregulartasunak egin direla salatu dute 3 egileak. Behekoan, azken urteetako lehiarik estuena dute aurten Euskotren Ligan. Azkenik, Poloniako justiziak berriz hasi du Pablo Gonzalezen aurkako auzibidea. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, beroak antzinera egingo du nabarmen, batez ere ipar isurialdean. Egunaren amaieran fronte bat iritsiko da. Nahiko ahulduta eta hodeiak ekarreko ditu kantauri isurialdeera. Gauean, kostaldean, zirimiria egin dezake. Alabaina, tarteka ostarteak zabalduko dira, bereziki eguerdialdean eta arratsaldean. Araban eta Nafarroan, erdi eta eko partean, zerua hodei gutxirekin egongo da. Iparraldeko haizeak bolada gogor batzuekin joko du arratsaldean barnealdean. Temperatura maximoak 24 eta 28 gradu artean geratuko dira. Bihar, temperatura igo egingo da eta asteazkenean beroa gogor joko du berriz ere. Termometroak kostaldean izan ezik 30 gradutik gora igoko dira beste egun batez. Goizaldean, tantaren bat bota dezake kostaldean eta beraz, ipar partean eguna hodei batzuekin esnatuko da. Baina gerora, denean, eguzkitsu geratuko da. Haizeak ez du indar handirik izango eta ekialdetik etorriko da goizean eta iparraldetik arratsaldean. Lehen aipatu dugun bezala, hemen gaude Zitzu Rodriguezekin, Eskubaleko jokalaria. Zer moduz, ez Zitzu? Kaixo, ondo. Bueno, konta iguzu, nola hasi zinen mundu honetan Eskubaleko kirolarekin? Ni txikitan lehen indibidualazko kirolak egiten ditun, eta nire amak animatu zidan kolektiboki kirol bat probatzea, eta hemen herrian osoikoa zen ez eskubaloia jolastea bertara joan nintzen. Eta horra zen guztia, joan nintzen lagun batekin, eta orain dela 2 urte arte elkarrekin aritu ginen, eta gustoko genuenez bertan gian dugu biak. Eta ze eskubaloi taldean hasi zinen? Beti honaken. Beti bertan jolastu dut, eta egia esan oso gustora nagola. Eta hori da zure herriko taldea, ez da? Bai, hori da. Gainera, oso zorte hona daukat, zeinen hemen nivel altuenean dago talde bat, eta bertan jolasten dut, hasi ederki nago hemen. Eta, bakigu ere Nafarroako selekzioan sartu zinela, noiz sartu zinen eta nola sartzen zara horretara? Infantil nintzenean, infantil kategorian, ez dakit, 12 urte inguru o 13, hasten zara joa selekziora joaten, ni egia esan ez nintzen konstiente, eta horiekin ez darelako konstiente nondik deiten zaituzten, norekin jolastu bat duzu, noren aurka. Eta nire lehen da biziko CESA o Campeonato de España Nafarroko selekzioakin 13 urtekin uste dut izan zela,
infantileko bigarren kategorian egola, osea, handian nintzelako, edade horietan joaten zarelako beti o urte bat gehiagoekekin o urte bat gutxiagoekekin, osea, 2 urtez dira kategoriak, eta gogoratzen naiz nola joan ginen lagunak, porque oso ondo eramaten ginen bertan, eta beste ekipoko batzuekin elkartzen ginen, eta jolasten genuen, tokatzen zigun aurka, osea, nik ez nekien zer zen Komunidad Valenciana o Katalunia, eta joaten ginen ora disfrutatzera. Eta esperientzia horrek balio dizu, segurenik, gero beti honan hobetzeko eta kirolari hobea izateko, ezta? Bai, oso ondo etorri zitzaidan, geroz eta konstienteki izateko, ikusteko baita ere nola trebatu beste talde batekin, osea, asko ikasi nuen, nola jokatzen duten besteak ere, zure lagunak zirela, zure konpainerak, eta bertatik ere asko ikasten duzu, gero zure kluban ere azitzeko jokalari eta pertsona bezala. Eta Nafarroako selekzioarekin zeintzuk izan dituzuen lorpenak? Lehendabiziko urtean, joan ginenean Kantabriara uste dut zera, bai, geratu ginen Espainiako txapeldunak, gero kadete ginenean urrengo kategorian, lehendabiziko urtean, COVID-a zenez suspenditu gintzen, eta bigarren urtean bigarrenak geratu ginen, osea, iritsi ginen baita ere finalera. Juvenil lehendabiziko urtean ja, 17 urterekin, o 16, geratu ginen baita ere Espainiako txapeldunak, eta azkenengo urte honetan, juvenil bigarren kategorian, geratu ginen Espainiako 5. Wow, zorionak. Eta ere zaude sartuta Espainiako selekzioan, ez ba naiz oker? Bai, hori da. Nire lehendabiziko deia baita izan zen infantiletan, porque CESA edo kanpeonatu hauek Espainiako selekzioak erabiltzen du ikusteko jendea, eta deitu ninduten, lehendabiziko kontzentrazioa oroitzen naiz 50 neska ginela, Iskarren, ordenak sartuak, ezenekien non zinen, entrenamentuak goiz ez tatxalez, entrenatzaile desberdinak, gainera, hainbeste jende izan da, pila jende jolasten zuten zure postuan, eta, karo, nik ikusten dituen, ni baino hobeagoak, geroz eta altuagoak, fuerteagoak, orduan, joaten ginen rotatzen, altzen un tokitikan, baino negia esan, oso esperientzia ona bezala gogoratzen dudala, ezautu ninduelako pertsona pilo bat, eta egia esan hasieran pixka bat gogorrako izan arren, gero ondo etorri zitzaidala. Eta adibidez, munduko txapelketak ere jokatu dituzue, nola da beste herrialdetan eta kontinenteetan inkluso jokatzean? Nire lehendabiziko bidaia Eslovakiara izan zen, nire lehendabiziko hegazkina hartuz, eta joan ginen, eta beste mundu bat izango badiz bezala, ni inoiz ez nintzen Espainiatik atera, eta lehendabiziko herria zapaltzea Eslovakia izan zen, eta oso ezberdina, egia da, hoteletikan joaten gara pabellora eta pabelloetik hotelera. Igual, goiz bat libre izan da, o arratsalde bat, bai joaten garela paseo bat ematera, baina beste ez dugula asko zapaltzen, baina bai janarian, pertsonan, etxeetan, ezberdintasuna ikusten dela. Eta zer moduzioan zen munduko txapelketa? Munduko txapelketa, benetan, nik uste dut momentuz lorperik handiena izan dela. Munduko txapelketa izan baino lehen, European jolastu genuen, European Cup dela Europeoa den B como liga, eta irabazi genuen ez lehendabizioak izan da, urrengo urtean mundialera joateko pasea hartu genuen, eta taldetan, ia beti talde gogorra tokatzen zitzaigun. Orduan, betikan etorrita, orduan joaten ginen, espektatibarik gabe, disfrutatzera, munduko txapelke bada jolastera, guretzako zen, increíble. Eta joaten ginen, gugan pentsatuz, partidoka, eta ondo eta zitzaigun, oso talde honak ginen,
esan nahi dut, komunikazioa oso ondo landuta zegoela, konfiantza zegoela gure artean, zer esan behar genuen esaten genuela, bata besteari laguntzen ginela, eta uste dut ere horrek eraman zigula gailurrera. Eta zein da zure bihotzean gordetzen duzun partidua, adibidez? Finala. Baina Espainiako selekzioarekin? Bai, gogoratzen naiz, hasieran kostatu zitzaigula sartzea, azkenengo partida zen, ja nekadutak ginen, ikusten genuen nola ribalak gure gainetikan jartzen ziren, osea, 6 tantuz lehendabiziko partean gu betikan, baina ez genuen amorik eman eta jarraitu genuen, eta ikustean nola taldea jarraitzen zuen, ez zuela amorik ematen, jarraitzen zuela bankilloan animatzen, pistan zeuden jokalariak jarraitzen, eta hori izan zen niretzako politena. Eta nola azkenean guztia joan ginen korrikan besarkatzea momentu horiek uste dut inoiz ez dutara gaztuko. Halako partidurik jokatzeko presio handia da, suposatzen dut. Nola kudeatzen dituzue urduritasunak, beldurrak? Egia da presioa badagola, baina guk ez dugu presio hori jartzen. Osea, gu badakigu beste partidu normal bat izango balitz bezala hartzen dugu bestenaz, partidutik ateatzen gara, orduan, joaten gara partiduz, espektatibarik egin gabe, gugan zentratuz, eta presioa egon arren gu presio hori zapaltzen saiatzen gara, eta bakarrik pistan enfokatzen gara partiduan pentsatuz. Bueno, eta lehen aipatu duzu, harremanak nola diren, zer uste duzuzuk dela garrantzitsua talde bat ona izateko, kirolaren aldetik kanpoz? Ni uste dut garrantzitsuena guztien artean ondo eramatea dela. Ez egotea malroi horik, ondo komunikatzea guztien artean, bakoitzan nola sentitzen den adieraztea modu batez, disfrutatzea, konfiantza egotea, donorekin hitz egin dezakezula, estiratu edo porque horrek eramango dizu pistan, zu bezala jokatzea, osea, zuzaren bezala izatea, eta horrek abantai handiak baditu. Eta ez ditzu, hainbeste lorpenekin, suposatzen dut, beste talde batzuk eskaini dizutela beraiekin jokatzea, hala da? Ez, momentuz ni hemen herrian ondo dago, bertako jokalaria naiz, eta momentuz beti honaken jolastuko dut. Eta zer lorpen dituzu beti honeak taldearekin? Aurten oso temporada polita daukagu, pasaen urtean Kopalarrenan bigarren geratzeak hainbat torneotera bidali, sailkapena eman digu, adibidez European jolastean, Europako liga batean jolastean, eta baita Iberiako kopa batean jolastean Portugalen 2 talderen aurka, eta baita aurten Kopalarreinan ere jolastea eta baita liga. Ordan nola lau konpetizio ezberdin daukagu eta oso liga emozionantea izango da. Bueno, ikusten dut zure herritik ez zarela mugituko orduan, eta Nafarrotik ez da, hemen ikasten zaude, ez da? Bai, hori da, naiz konpaginatzen ikasketak kirolarekin, eta momentuz hemen ondo daukadan ez dena eskura, oso pozik dago. Eta nola konpaginatu dituzu hainbeste urte kirola, profesionala eta ikasketak? Ikasketak goizetan burutzen ditut, eta arratsaldetan taldeak egiten du gimnasio zatia arratsaldean egiten dut, eta gero bukatzean entrenamendua pistan egiten dut. Ordan goizez ikasketak eta arratsaldez kirola. Eta momenturen bat pasa duzu zure kirol bizitza osoan non pentsatu duzu ustea edo zailtasunik pasa dituzula? Bai, nire etapariko okerrena okerren gogoratzen duan etapa juvenil lehendabiziko urtea izan zen. Bertan salto egin nulako hola esateko lehendabiziko taldera, eta bertan oso gaztean nintzen niretako,
eta ekipo kanbioak asko kostatu zitzaidan, eta gainera konpaginatzea ere ikasketekin, batxillerrekin asko kostatu zitzaidan, baina gero ere lagundu zian nire entornakola izan da, no? O familia, o lagunak, ordan, baita momentu txar horiek ondo eramaten nituen haiengatik. Berez, sentitu zenuen zure ingurumeneko apoioa eta bat? Bai, hori da, bai, horrek lagundu zian. Eta adibidez zeintzuk, aipatu dituzu lehen zeintzuk dira hurrengo denboraldiko helburuak. Konta iguztun noiz hartzen zareten, adibidez pretemporadarekin eta bat? Pretemporada 28an hasi ginen. Egia da gu selekzioan egon da 2 aste festa eman zigutela, baina ja atzo hasi ginen pretemporadarekin. Eta ligako lehendabiziko partidua 21an hasten da. Beraz, JFG orain gaude goiz ez da txalez, alik eta hobekien iristeko. Bueno, gutxi falta da. Eta konta eguzu txikia zinenean, bazenun referenteren bat? Bai, eta orain jarraitzen dute ukitzen. Niretako Bruna da Paula da erreferentea. Hori da jokalari profesional bat, uste dut, ez? Bai, Brasilekoa. Hori da. Eta jarraitu duzu erreferente berdinarekin? Bai. Eta zuk uste duzu izan altzarela erreferente bat, adibidez, orain sartu berri den neska batentzako? Agian herrikoendako, norbaitendako, aldian bai. Eta zer moduz izan da, adibidez, herriaren harrera, adibidez, hainbeste lorpenentzako? Egia zen, apoio asko nabaritzen dudala herritikan, o kaletikan nabilta norbait izorion du egiten hau. Pasen urtean entrenatzailea izan nintzen, txikina, eta baita ere partidetara etortzen ziren, nire gana etortzen ziren, urbiltzen ziren, apoio asko ematen didate. Eta baita horrek energia ematen dit. Orain 19 urte dituzu, nola ikusten zara etorkizun batean eskubaloi munduan, edo ez? Ez dut besta hola pentsatu, momentuz hemen geratzea, aurten hemen nago, aurtengo objektiboekin, beraz, beste ez dut hain urrunera pentsatu, uste dudalako joan garela poliki-poliki. Eta beti izan duzu argi eskubaloia gustatzen zenuela, edo beste kirolen bat ere probatu duzu? Edo nahiko zenuke probatzea? Ez, txikidan probatu nuen guztitarik, patinejea, igeriketa, gimnasia, atletismo, eta helduzen puntu bat negoela konpaginatzen eskubaloia eta atletismo. Eta eskubaloiak erakatu zian, porque bertan lagunekin jolasten zenun, partido batean guztiak sinetela ezagina zu bakarrik konpetitzen, horrek erakarri zian, eta momentuz, oso pozik nago bertan eta oso gustora, eta ez dut pentsatu bestala beste kirol batean o beste kirol bateran jatera. Bueno, zitzu, espero dugu eskubaloian jarraitza urte asko eta oso gustora egotea eta lorpen asko gehiago izatea. Mi esker. Mi esker zuei. Aio. Agur. Hau izan da dena, mi esker zuen arretagatik, bihar etorriko gara elkarrizketa berriekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.